Hombre, nik uste dut, garaipen txiki bat da. Guretzako bentsat urteak entara maski gula egia, aitortza, justizia eta reparazioaren bidean, Mikelen eriotza hori buruzko film hau, guretzako garaipen txiki bat. Hainbat urte, hainbeste ukazio, instituzioetatik, poderetik, eta azkenean pues jende askoren laguntzaz burutu izan alden filma bukatzea eta hemen zinemaldi Donostiako zinemaldian proiektzio nazioartekoa mundiala esan nuke duen toki batean erreparazio ariketa bat. Erreparazio ariketa bat, behingoz, zautu halko da, benetan gertatu zana, errizumeak dakien egia hori azalduko dena, eta oso garrantzitsua ere, urte asko pasai delako, urrengo belaunaldiei ere, transmisio dako, hemen, Euskal Herrian gertatu zana, milaka eta milaka lagunekin indar armatuak eta poliziak egindako estatu arma erabilitako tortura nola kaso praktiko eta benetazko batean erakustea hori, oso baliagarria. Pues ari gara prestatzen, horien dala bost urte, ja, Donostiako udalarekin hasi ginen harremanetan erreparazioko bide hortan ze Donostian zinemaldi Donostiako udaletxean bai horrein dela hori tama bost urte hau dana gertatu zanean eta baita horrein dela bost urte mozioak onartu izan dira hau dana zalatuz eta mozio haietan udalak ere bere konpromiso hartzen zuen bait justiziaren bidean eta reparazioaren bidean bere alegintxoa egitea dena. Horren baitan, azkenean, lortu izan dugu beraien nonospena eta nun baita ere babesa ekonomikoa Mikelen txokoa deritzogun gune bat sortzea altzako kaskoan, San Marzial plazan, eta han prezentuko dugu tortura zehazki Mikel Idoia eta Jonen kasua kasurako, memoriarako txokoa izango dena, baina baita ere hori, lehen esan duan Euskal Herrian gertatu tako tortura kasu guztien dako ere memoria gune bat. Hortan gabiltza eta COVID-19ko baldintzak direla eta maiatzarako nahi izan genuen udaberrian egokiago delako lan horiek egitea margoteak eta baina hori, gana bertan erakatu zen eta horren berriz errekuperatu dugu eta konpromisoa aurtengo goita amagoz garren urte horren erako izango da beraz azaroa bukaeran abendua lehenengo aste bitartekoetan izango da.